etorri gamer ontxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 23. atalera, danera 159, 160 jotekotan gare, eta, bueno, kaixo da noi, Tasio eta Spider-Mander bai hor darela txatian, ez? Badakizu astero bezala Gamerauntziaren Twitch kanalian izaten gala, astelenetan, bosterdiotan, eta bertan zuzenian egiten dugu grabaketa horren ostian ja, FM-tik astearte gauetan, gauerdian naiz irratian entzuteko aukera izango duzu, eta gero ja, ohiko plataformotan, podcast moduan lagatzen dugu, bai bideo, ero audioan ikusi entzuteko. Gamerantzia, Euskal Bideojoko zaleen komunitatea, eta, bueno, gamerantzia.eus webgunean aurkituko duzue berari buruzko, elkarteari buruzko informazio guztia egiten duguna, eta baliabide pila bat. Ni Damian Madina Baitia naiz, eta nerekin dare Aristo Driosola, eta Lander entzue, eta upa. Apa, atzaldeon, bueno, justu Lander arazoak izaten nahi da, oen zarreran, baina, bueno, oantxe sartuko zaigu berriro. Baina... Zuzeneko kontuak, bai. Ez dakigu Gernika aldian zer pasatzen den konexioak, baina... Guri etxau pasatzen nahi beste, A ber, aizea gaur igual justifikatuta olezke, ze aizea eta guraldi zakarra dukagulako. Beraz, Landarrak arazo dauzka, baina besteak animatzen zaituztegu gaur, toki askotan neure herrian bestela karnavalak, eta baina, bueno, ez dauzkatzuten hau batxean geratu eta guri erretzaioa entzuteko. Bueno, etxean geratu oin eta gero irten, ez? Atxeden bat hartzea, irten parrandara juntzen. Alatabe, azpeitzen, astelenetan izaten da, ala, Aritz? Bai, igandea eta astelena izaten da. Bale, hemen martitzena, asteartea. Bai. Oso ondo, Lander, uste dute bueltan zarela gurekin? Bueltanaz, bai, zuzeneko hasi da. Aupa, hola izaten da. Bueno, alatabe, sartu besterik ez gain, aurkeztu zaitxuet, eta zehose komentatzeko daukazula uste dut albisteetara pasatu horretik. Bai, gauza txikitzu para, baina garrantzitsuek, alde batetik Hideki Sato zendu dala, Segako presidente hoize izen zen, uste dut 2001-2003 urtien tartien, baina ondino garrantzitsua da berez Segako kontsola klasikoan diseinatzaile nagusi izen zala. Master System, Mega Drive, Saturn, Dreamcast, hainbaten, bueno, hor sabelak ez, prestatzen egon zan bera, eta hor duen gogoan izeteko. Eta bestalde, berri posgarrizago, eta kontuten hartzekoa, euroko baten aipatzen genuen ez, Eugenics estrenezala, Edmund Macmillan garatzaileen bideojoku barrize, The Binding of Isaac edo Super Meat Boyen garatzaileen joku barrize, hainbat urte segondala garapenien, ustot, 2013 urtien, edo aipatu bala lehenengoz, o kerspen agin, igual espatzen abil. Bueno, urte luze segonda garapenien, bere ritmora, bakarrik bi garatzaile egon diretartien, baina antzadanez, pasadan hastien estrenezanien, lehenengo 3 orduetan garapen kostuek bereskuratzie lortu ban, eta 6 orduetan $150,000 batzie lortu ban bideojokuek. Hau, ondela astetxu bet, osak esuposatze bat, gauzak ondino hobeto jongo egozela Macmillaneri. Eta postekoa, zeneko balorazio gona jaso dez Millennisek, gogoratzen badozu da lako estrategia taktiko bideojoku bet katuekaz, Isaaken estetika berezi horregaz. Bai, eta pixa unibertsuakin lotura bat izan dezakela irutze zait. Bai, ez da. Elementu batzuk komentatzen zinuen, ez? Zerela igualak. Bai, katua da oso pertsona sekundarioa bezala dana The Binding of Isaaken gupi izena duna, hortaz katorren itxura oso antzeko daukate. Ez dakit gero lotura zuzena dagoen Isaaken munduakin, baina maten duz zenbait gauzatan, aunque sea estetikoki bada ere badagoela lotura bat. Osondo, bueno, adi egon bihar ez, horrekin. Eta besteri barik, Eugenics eta Hideki Sato goguan, eta nik uste dut kareta eta albisteekin hasiko gala. Hori. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. PlayStationetik State of Play aurkezpena, eskaini dozkuen pasadan ostegun iluntzien,
Oingoa, esan gentzuen moduen, normali, baino potentiagoa izen da, ordu bete pasatxo egon ziren, bat dozenaka bideojoko erakusten, eta tartien ezusteko nahiko potentiek egon ziren. Azkenengo PlayStationen aurkezpenak ez dira izen igual zirraragarri zenak, ez dira izen handizenak, baina nik uste dut oingoan porte dizela, eta titular nahiko txu, itxidezko zela. Orduen apur bete iragarpen handizenak, garrantzitsunak errepastan hasiko gara, eta azkenengotik, kingo dutxagu, ze, PlayStationetik aipatu da benez, 3 God of War originalan berregitiek prestatzen dabiz, Santa Monica Studio eta PlayStation. Tartien, suposatzen dugu, berregitik izen da, eta 3 jokunek, ez dala Santa Monica bera izengo hauetaz arduratuko dana, hortik aipatzen da Blue Point Games eta Sonyin PlayStation Studio klasikoak remake ekazia trebilek da izenak, ez da, oitxute dauzenak olakoak eitzen. Bueno, esto eskuzen emon datu asko, olako teaser txikitsu bet itxidozkuen, T.C. Carson, Kratos klasikoan ahotsa, Bikoiz Larissa agertu zen bertan, apuru eta aipatzen, 3 jokuek berregitzeko dauzela. Orduen, egiz da, zalantza asko dauzela, ez dugu argitaratxe datarik, ez dugu gameplay edo jokaldirik, ez dakigu zer nolakoak izango ditzen. Azken finien, God of Warren saga nordiko honek, gaur egungoak aldaketa handizedekoz, bai estetik aldetik, jogartezen aldetik, girotxi bera, eta klasikoak beste hack and slash edo beste oinarri batzu dekizela esan lehik. Horren ez dakigu horrek egunerakotuko dabesan guztiz, bakarrik grafikoki berregingo dabesan eta jokagarritasune bere horretan itxiko daben, orduen, zalantza asko, baina aldi berien ilusina bai, Ze God of Warren joku klasikoak oso maitatu dire, bai lehenengo bizek, bai PlayStation 3 estrenesan 3. Eta orduen barri eukitzi gaur egungo PlayStation 5-eko potentzio horregaz, ikusteko izango da. Bai, Lander, ez dakit esan zuen, remastera o remakea da? Remakeek berregiti dire, bai. Bale. Ez ezaten joan remastera aldimazan, nik uste mantenduko zutela lehenoko bizta, isometrikoa ez da, baina urrutiko bizta hori eta hack and slashena, baina remakea ikusi harkoa egiten duten. Mantentzen duten hack and slash modu hori, edo aldatzen duten gaur egungo esan dituzunak. God of War nordikoietako bai mekanika zein bizta eta estilora. Nik ez dakit ni berrietan ibili naiz, eta harretan ez naiz ibili, eta berria bintzat oso ondo daun jolaz bat irutzen zait, eta ondo geratzen zaiona bai mekanikak eta baiztea. Baina, karo, baita ere pentsatzen dut, bere garaian ibilizianak, lehenengo trilogian, agian nahi dutela gehiago hack and slash modurik gordetzea. Hortaz, ez dakit, ez da erabaki erraza izango, eta bat edo beste aukeratu zeurazki kritika jasoko dituzte, baina, jolas honak izan da nik uste, eta ikusita azken aldian Sonic remakeetan gauzak ondo inditula, adibidez, Silent Hill 2-aren remakea etortzen zait burura, nik uste ondo aterako da, hori espero dut behintzat. Ikusko gizlako aldaketak. Itartien hau, alde batetik guztiko daten guztiz barriztie, bestetik peniemon gozten, ze uste dut joku originalak txukun dute eta manten dute bai, kosa txuko. A ber, galtzen gabiz pizka Lander, baina ulertu dutena gaitik, esaten da bena. Neri be iguala pasatze jat, olako jokuekin, azkenean, egiten badozu berrira, egiten duzuna historia adaptatu mekanika berrietara, joku zaharra desagertu egiten da, galdu egiten duzu. Orduan, orteatu pintxe jokoak pesera esaten da norbaitek. Euskalo, zer gertatuko dan. Garbi dagoena da, ez dugula jakingo, ikusi arte eta gure esku ez dagoela erabakia, baina nik esaten dut. Egia da, berriak, eukidabe asko zarrekazta gehiago, jendeari gehiago guztau jako, orokorrean. Baina, gero, zarra daukeren pertsonalitatea eta joko desberdina die. Egiten badituzu berrien estilora, galtzen dozu zarra, eta jolasteko aukera zarretara. Ez dakit, beti egin zenke emulatu edo lako zerbait, baina euskalo. Lander bueltan zaitu eta berriz. Bai, azin txapi moten da galdu inaz. Ez dakize puntutan itxioten itxo bera, edo zeintxu duzuen?
Ez bai, pixka komentatu duguna, ez? Alde batetik nahi dozula berrien mekanikak eta sartzea, baina bestetik penia ematen dutula, ez? Hori Galtzia da, hori da. sarrak. Bai, eta horretaz gain, God of War barrize jaso dugule komentan egonaz. Ustekabien joku barri bet kaleratu dabe PlayStationek, Santa Monicak eta Megacat Studiosek, hau dela talde barriz sartzen atartien. God of War Sons of Sparta deitzen da, eta da, komentetan genduen, ez? Pasan hastien edo aurrekoan, zelan dabizen perstetan Metroidvania estiloko God of War zurrumuruk egon ziren. Hau izango esan, bidimentsioko abenturatxu be da. Bertan, Kratos kontroletan dugu bere gaztaroan, Deimos anaizegaz batera, eta da purbet hori ez, Espartar bilakatzeko entrenamendu zelan jarraitzen daben, hori ze, balako estetika retrotxu egaz. Iata askori guztetan, baina bueno, batzuri seguruenik esartuko jaki ebegizetatik. Baina irakurri duten agatzik, ez da horren ondo urten, tamalez, egiz da lehengo kritika baiko zela bakarrik, azte buruen jentie pasekoan, eta bueno, lehengo horrek jauzi dira. Baina, ni betxe porro nahiotz, God of War nahizen da, eta PlayStationen babes hori eukin je, pentsen nahiot ez da lagongo horren txarto. Osa, hori ze, momentuz PlayStation bostien estrena da, pentsetan dugu etorkizunien PC-ko berzinio gongo dela, baina ja jokatzeko aukere dugu. Nire berdin, Lander, entzun dituten kritikak ez dia bereziki onak izan, eta zenbait jende egitea esaten, nola aterauten God of War izenakin jolaz hain eskasa, gero ez dakitala izangoan, igual kritika gehiagizkoak da jasotzen, baina bintzat hori entzun dut. Aziraten itxuraz ez da hain jolaz txarra ikusten dezuna, egia da pixet estetika hori, gustatu inbertzaizula, baina, bueno, nik entzun detena ez da ona izan, eta arriskutsua da, ez? Pena bat, ze ongo litzake God of Warrek beste genero baten ere exitu izatea, baina, bueno, ez da beti lortzen exitu hori, eta... Azkenean pentsi behar da, zen dela purbet, bigarren mailako joku bet. Bai, hori. Orduan, aldatik penie bestetik, esango nek ez tabela horren beste galtzen bez, remake honek zelan dut zen. Eta zurrumurruen tartin sartun da, hau esan aipatu State of Play zen, baina gaur entzun dugu hainbat leaker edo insider potenten artetik, God of War barri bet jasoko gendule, seguruenik 2008 baino harinago. Osa, beste baten be prestetan dabiz. Ez dakizelan jarratxuko da historizoa, baina barri bet ikusko genuen. Eta ben bai, State of Play jarraitxute, Konami eukiban protagonismoa nabarmendu bier da, bertan eukibien eurintzako tarte berezi bet, PlayStation aurkezpen honetan, eta hainbat bideojoku aurkezten ibili ziren. Lehenengoa, eta nik uste dut, alde batetik harrigarrezena eta bestetik ez horren besterakoa, izen zen, Castlevanian bideojoku barreze jasoko dugu azkenik, Belmont's Curse deitzen da, eta, bueno, esagan erroetara itzuliko da aurten. Arritzeko adinot, edo ez horren beste, ze Konami batu da, kasu honetan, Evil Empire eta Motion Twin taldiekaz, hau da, Dead Cells bideojokuen egileekaz, justo eureken biela, ez, DLC bat Castlevanian gerotute gote sana, eta bar. Eta purbet hori, estilo hori, estetika hori, oinarri horrek bere ganatzi eta Castlevanian sartzi izango zen helburu, ezta? Horren, dekogu bidimentsioko, 2.5D dimentsioko, hau da, grafikoak iruden dauz, baina jugarretasune bidimentsitan izango da. Aventura bat, nun, ez da bena ipatu, baina suposatzen dut roguelike elementuk egongo dizen, borroka bizkorrak, ikusten da hor konboak, arma desberdinek, latigo gaz, zigorra gaz, kulunkatzeko aukerie eta plataformea apurtzu bet, oso itxurona deko, niritza bentzat, niri asko guztiate aurkezpena. Eta hori ze, oinitzeran birko dugu benetan zer nolako mekanikak edo oinarrez edeko zen, baina gogotxu probetako, kontsolatan eta ordenagailuetan ikusko dugu, Switch bizeken dute printzipioz, Switcherako bai estreneko da, soke suposatxete egongo dela bertzinio bereziren bat edo, baina, bueno, aurten, helduko da Castlevania Belmont's Curse. Ni ados ondo ikusten dalakin, baino, esan beharra dukat aldi berean, estetika eta forma honekin nengoa lukete Symphony of the Nighten remasterra ez netzakela gustora geratuko. Zerbait, ilunagoa eta oso estetika hau ez tipeatzen Symphony of the Night batekin. Hau ez da inoren remasterra, baizik da joko berri bada, beraz, pro hori indezakezu. Pildora matei baitare, noizbait
ateratzen baute, eta nik uste egin beharko dutela, bueno, remastera atera zuten Symphony of the Nightena, baina remake bat edo iten baute, eske estetika honek, nahi behintzat ez nau konbentzitzen. Gero igual jendea ikustatzen zaio asko, eta beira, gehiengoana errespatutu behar da, nahi ez nau konbentzitzen. Bueno, ez dut boten horren beste bihur horrek, ze Castlevania bakoitzak izan eko bereizgarri izan da estetikoki, orduen bakoitza bere estilo daeko. Bai epatu dabe, Castlevania keiz egongo ditzela, hori bai. Suposatzete peluserako plana dekizela Konamitik, azkenik espabile direzen honetan, ez? Denboratxo darago eskatzen. Eta bai, egiz edagon dizela Castlevanian remaster bilduma batzuk, baina justo Symphony of the Night emuleta gonzala PlayStation laurako bakarrik. Edo lako zozer zan, okerzpera bien. Eta ero Androiderak, bueno, nik Androiden jolastu nun, bai, moikoran, ez da, bueno, ibilira izketzu taktilarekin, baina ez nik Xboxeko mandoak konektatzen nun Bluetoothetik eta arekin ibilin nintzen. Eta bai hori remastera zan, teksturak HD zauden, baina nik uste zerbait gehiagoin behar dela, jolazain garantzitzu baterako. Baina, bueno, ikusi. Ni be badekot, mogiko horrein, da tueko goratzen HD testurarik, baina igual eso zerretxuko duko bien, ez dakitze, euskalo. Eta ero, hori, bueno, zuk izan zuna importantena, Konami honen inguruan demorazko zamakin oso isirik, eta bueno, berri hona da Castlevania berri bat ateratzea. Gero gustatuko zaigu gehiago, gutxiago, baina gutxienez ateratzea eta sagain mitiko batei jarraipena matea. Bai, nik uste dut bentsete errotara buelteta, bat ez oso joku arkadik zirela, ez? Aziratik bukaerara bukatzekoak eta bar. Errorretara buelteta roguelike mekanika horrek oso ondo sartuko dago zela. Ondo erunde, claro, baina ondo. Gana, justo Castlevanian, ez? Idei egaz dala gaztelu labirintiko bat, eraldatzen doana. Oza, berez, girotxi oinarri ze perfecto da. Ba, Konami egaz jarratzen dugu, oingoan bere beste saga mitiko batera paseta. Metal Gearren, bueno, bigarren bilduma handize iragarri bin azkenik, Metal Gear Solid Master Collection, volumen 2, izango zena, ez? Eta ze joku egongo dizen ezagutu dugu, bai, alde batetik, Metal Gear Solid 4, Guns of the Patriots, azkenik urteko da PlayStation 3-tik, orain hartien azkenik urte luzez bakarrik Sonyn kontsolan jokatu alzan, kaldute geratu dela esan algendun, baina, bueno, por fin bere port remaster bat euko deu. Eta beragaz batera atorko da Metal Gear Solid Peace Walker, PSP-ko eta gero HD Collectionen hobetut egon zan jokue. Eta horrek nabarmendu da bez, baina hirugarren bat bedaut hartien, dala Game Boy Colorreko Metal Gear Ghost Babel, apurete zezagune dala sagakoan hartien, azkenien historizo alternatibo etxu eta orkesten da belako. Baina hori ze, aurten estreneko dire, PS5, Xbox Series Switch B eta Switch kontsoletan gehi ordenagailuetan. Eta, bueno, hobekuntza potentik azator bat ez Metal Gear Solid 4, moten dugu bereizmena hobetu da bela, 60 FPS-etan jokatzeko aukeri hongo dela, berez, PlayStation 3-ek ondo sufritzen bala joku honegaz, orduen eskertzeko, azkenik olako joku mitikoa gaur egungo plataformatan egotie, eta ganera, pues, estradanakaz, ez? Arte liburue, soinu banda digitala, eta bestelako eduki gehigarrizek aipatzen da bez. Abuztuaren 27 estreneko da, eta ondo badoa bentset. Lander, baki zure guztokoa Metal Gear Solid 3 dela, laua zemouzkoa, non kokatuko zenuke? Galdera gogorra, Laugarrena da oso maitetu, oso gorratatu, egize da, hori, dekozela sinematik asko, askotan peli bada, besterik barik, ordu. A ber, Hideo Kojiman jolazoa da. Oza, sinematik eduki ditu bai ala bai. Bai, alan dabe, amaiera erantza, uste dekola, ez da izmat orduko sinematiki. Bai. Eta ezin da gorde geratu, tartean? Originalin ez. Ezin goneuke jolastu. Ja, holako gauzak ia txukuntzen bada esan behintzet, Baina, oza, niri joku asko guztiaten da, behin pasene ba nahi bat aldiz bere gara izen, baina gaur egun barriro hastie, gogorren goiaten egizizan, Alan dabe, oza, guzti gaten eukitzi, Gauza oso ona dekoz, ideia oso politxe dekoz, Metal Gear lauk. Eta igualenek kokatuko lehenengo iruren aurretik, baina hor parien deko, atzin deko, orduen jokat, metxe sagakon bari ez da, jarraitzaientzat, bai alabain jokatu beharrekoa. Ondo. Eta horretaz aparte, lehenengo bilduma horretako jokuek be hobetu indabez, zehazki Metal Gear Solid eta Metal Gear Solid 3, horre bereizmen arazoak akatzak ukitzen bizela,
eta ustekabilen, eguneraketa bat kaleratu dabe Konamikoak, apurret hori berizmena areagotzen, txukuntzen, eta antzadanez, Switch biko bertzinoa be nabarmen hobetzen. Konamigaz jarraitzen dugu, euren joku gehiago ziren, baina joku interesgarrizena aurkezteko. Ze ezagutzen genuen Silent Hill Townfallen lehenengo jokagarritasun bidizoa etxi dozku, eta bere kokalekue bere girotxie be ezagutzera emon dozkuz. Oingoan be Silent Hilletik alden duitzen gara, Anapurnak eta Screen Barn Interactive Studiosak garatzen da bizen joku honetan Silent Hilletik barriro alden duko gara, zehazki Eskozian kokatzen dan, Saint Amelia kostaldeko herrizkara joateko. Bertan lan dabe, lehenengo pertsona jokatuko dugu, baina Silent Hillen ohiko mekanikak, ideiak, beldur psikologiko hori matenduko dabela moten dugu. Mekanikan aldetik, hori lehenengo pertsonan borrokak eta esplorazioa agintzen dabez, baina ikusten dugu mekanika berezitxu bete egongo dela sakelako telebista bategaz, moten dugu beragaz, sintonizeta eta alako guzakaz, etxaizek aurkitzeko eta puzliek hainditzeko gai izango dela gure protagonista barrez. Osakeia, neko itxura politzedeko eta urten helduko jaku PC-erako da PlayStation 5-erako. Oso arraro iten zait jolas hau ikustea, aurten bertan, aurten. Bai, ez? Silent Hill F aurten ateratzen o aurreko urteko amaieran? Hori da, aurreko urteko amaieran, bai. Hain gertuan bi Silent Hill etortzea. Eta gainera, izan bazan bat da spin-off bat beste erabatekoa, baina ez biak eraberean Silent Hill klasikoak, klasikoak, ez dia Silent Hill, bat japonientzan eta Eskozian, baina saga principalekoa esan dezakegu, ez dakit. Oso denbora gutxian bi jola ateratzea arraro egiten da. Kuriosoa, Anapurnak ateratzea Silent Hill bat, ez nun inoiz ikusiko edo ez nun pentsatuko. Puntu otaraino iritsiko zanik, baina ikusi beharko dugu. Silent Hill F ere esan genuen. Ez zait nahi asko gustatzen, baina bakit jendeari asko gustatu zaiola, aurre ikusi beharkoa. Hasieraten ez nahi konbentzitzen, baina gero ikusi beharkoa. Baita ere, egia esan, jolas guztia Silent Hillen bertan izango alitzatezke, ez da egize puntutaraino nazkatzera iritsiko naiteken. Hainbeste ikustez. Baina, ondo dago. Kurisa hori izan detena. Hain epe txikian bi jolas etortzea. Baina, bi edo lau bezalek edo bost, bai, Zartenien bigarren remake, lehenengoan remake dator bai, eta gero gonzan beste nahiko eskasa izan zena. Bai, txikitxo bat zan. Bai. Streaming roia eukitzen bala ez. Orduen, joko esan egilenak, zerotik topera. Hola anunziatu zuen, bai, pixkat, ez? Dana batera. Bai, hori da. Baina, enaban enpetzetan, uste neban Townfall hau txikitxo izango zela. Igual gero bai izango dara laburtxo eta holan, baina ez moten proiektu, bigarren maileko proiektu da nik ez dakitz. Neko txura politzeko. Konami atxin ditzitze, eta State of Playko beste aurkezpenakaz aurrera inge, Ember Labek, justo hasik eran aurkeztu eban Kena Bridge of Spirits bideojokuen jarraipena, Kena Scars of Cosmora etxeko da, PC-en da PlayStation 5-en estreniko da aurten. Eta, moten dugu izango dela purbet, aurreko bideojokuen, jarraipena, bien guztize hobetu, zabaldu eta datu ingo da bela azken finean. Orduen, hirugarren pertsonan jokatuko dugun plataforma, borroka eta esplorazio bideojoku oso eder bat izango da. Lehenengoa behalakoa esan zen. Justo belaunaldi hasikeran estrenesan 2021 eta askori arrape euskun, bera aurkezpena gaitxik, emoten bala Pixarreko, edo Disneyko filme bat zala. Eta, bigarrenak hori dena, ondino gehiago betzen dugu, kokaleku oso koloretxuk, oso politzieko ingoan handiz hauek itxura baten izango dira. Eta bilko gara, espiritu gida moduen, hainbat animali espiritu kontrolatzen edo hobetzen, puzli gainditzen, oso itxura politzieko izan, niri lehenengoan nintzen ibili eta goza honak entxugotaz, eta jau ezagutute goak emostez, parriro ikusteko da probetako, gana jakin aurten estreneko dela. Eta datu bitxi moduen, oingo honetan Ember Labek, zuzenin PlayStationen babesa jaso dugu. PlayStation Studios markapien estreneko da bigarren joku hau. Osak, hori ze, pentsa eginke asko betut etorko gala eta gauzak askoz txukuna bengo da bezala.
Lander, oso konfundituta ez banao, hau zan, estudio hau, leno animaziora dedikatzen zena eta bideojokoa aterazuna, ez? Bai, hori da, honekin bien aspaldi The Legend of Zelda Majora's Masken sinematika laburtxuen, nahiko arrakastatxuen izana, eta hortik hasi ziren azkenean bideojokoen munduen sartzen, pizkanaka. Jolasa oso ondo ikusten da, bere estetika, nola esan nuke, animazio edo ez dute hiperrealista egiten, baina hortarako oso ondo ikusten da, mugimenduak eta animazioak eta ondo daubela egiten da, antzematen da, nondi datorren jende hau. Eta ondo, nik ez nuen lehenengoa prau, baina gauza honak entzun ditun beregatik, aber izen bat egitea lortzen duten. Desde logo ematen du, gauza askotan jolasa, bisualki bentsa sartzen denean oso ondo da hola. Nik uste dut, Damian Etxako joku dela, ez? Ni pixka proba noan lehenengoa. Bizu. Eta, bai, ondo. Lo pasa que bai, igual pixka niretzat luzetxua, momentu honetan estilo hortakoa. Baina bai, gustau jatan. Ikusi beharko zen. A ver, astiri baldin bako egunen baten, aukera politxa. Hori da. Urrengo jokuregoaz, oingoan ezagutzen gendun bat, kontrolen bigarren atala, Resonant, ze lehengo jokoarretasun bidizioa itxi dezkue. Egize da, pasan urte bukaeran, The Game Awards jaialdi zen, bai ikusi genduzela klip laburu batzuk, ez, gameplay zenak, baina oingoan, remedikoak bai erakutsizkue ganoraz, zer nolako itxuri dekon kontrolen bigarren joku honek. Aipatu gendun moduen, oingoan protagonista barri zeuko gendun, Dylan Faden izango da, eta horregaz batera, mekanikak jokagartasune guztiz eraldatzen dire. Oingo honetan, Devil May Cry, Bayonetta edo Nier gogora ekartzen da bezan, hack and slash, aksinioz betetako hack and slash dinamiko bat dekogu. Manhattanetik bilko gara, kontrolen unibertsoko Manhattanen horrez, olako Inception estiloko Manhattan baten, baina aipatu behar da jokukidekon mekanika nagusi edo nagusitako bat, ez? Gravitatik kontrolatziena. Gravity Rush bideojokuetan hitzik gendun moduen, gure pertsona etxeko aukeri uko deu, azkenien eraikinetako paretak edo zabaizek, horrek izeteko lursorue bilakatzeko, ez? Eta horretatik mugitzeko, konboak eitzeko, borrokan jarraitzeko. Egiz izan oso ikusgarrize, batez be fizikatan akzelan funtzionetan daben ikusitze, gravitatia aldatzen dugu nien horrekusko eskasa mugitzen, etxaize jeusten eta etari mugitzen. Guk, Lander, ikusiko duguna da mundu guztiak biratuko balu bezala, ez? Hori da, bai. Eta hori ze, horregaz jokatu bierko dugu, gure borrokatan, gure abilezizekaz, Devil May Cry estiloko borroka horretan parte hartzeko. Egiz izan, remedien aldetik, ikustu txalotzeko, igual batxuriak guzteko, ez, aldaketa hau. Kontrol originaletik ona amonda bien jauzi hori, baina txalotzeko zelan da bizen lanien, gusabarrizek eskaintzeko, ez? Nire kontrol lehen ibilitakoa naizela eta asko gustatu zitzeela. Nik uste kontrolen puntu fuertea etzala aspektu shooterra bera, baizik eta planteatzezun unibertsoa oso interesgarria dela. Hau esanik, jolas hau, negitzaitan gezki iruditzen, mantentzen dulako unibertso hori, eta pixat mekanika berri hori sartzen du gravitatearen kontrola, ez da. Ea jakan eslashan zaletuaz naizela hasiera batetan, baino puntu bateraino, naiz eta ez da berdina izan, Souls-like gustatzen zaianetik, igual, bien kombinazio hori, naiz eta Souls-like ez den jakan eslashan, baina kontrol unibertsoekin, bagian gustatzen zait, Eta igual, ez da txarra, segurazki banao seguru kontrol bi bat egiten nahi diala jarraipena kontrol batena izango dela. Tartean beste jolas batzuk ateatzea, beste mekanika batzukin. Adibidez hau dana bezala. Gaina unibertsoa da. Ez dakiz beste kontrol bat egongo dizen eitzen? Nik uste baietz, haiko diala. Baina, auskalo, ez dakit, Ez dagoen informaziorik, baina nik uste logikoa izango litzatekela jarraitzea historia hura. Galde du Lander. Ez nago ikusten, albaldin badozue ikusi trailer hau, irtengo dana albiztiakin batera, ze da benetan espektakularra, ikusteko bakarrik, gravitatean kontuak, zelako ondodaren eginda animazioak, eta gero pizka remediren sei hori, zorakeria hori alde guztietatik.
ez dakit, niri Ba, bentsat. bai, eta gainera ematen du ingurukeakin, porque irudi batzu ikusi dituta, bueno, irratzioa entzuten nahi zatenok ez, baina besteok ikusten nahi bazate bai YouTube edo besteetatik, entornoakin jokatu zakezula borroka egiteko, ez? Adibidez, aurkari botatzu itzazketzu etxe horratzen iskinetatik behera, eta horrek mekanika horiek ondo daude. Eta ero nik uste dut estetika oso propioa daukala kontrolek, eta hori ondo identifikatzen dezula. Jolasa ikusten dezu, eta ez dezu behira, hau kontrol da, bai, ala bai. Eta ikusi beharko da. A ber, nola ateratzen da. Baina, bueno. Jarraituz, Bueno, lander konetatzen bai. bitartean. Damian, igual hau zuri tokatzen zaizu, eta Legacy of Kaine Ez, bueno, remastera, bai. ez? Legacy of Kaine Defiance-en remaster, hau izango zen, lehenengo egon zen Blue Domain, gero egon zen Soul River, gero egon zen Blue Domain B, eta gero Soul River B. Eta gero etara zeben Legacy of Kaine Defiance, izan zala bixak, ez? Momentu batian Kaine artxietxaia eta Raziel protagonista biak jokatzen, bueno, biak erabiltzen zinu zen jokua etara zebena, ez? Defiance izanekoa. Eta itxura danez, ba, oin remasterizabein dabe, eta martxoaren 2an estrenatuko da, remasterizazio hau. Eta, bueno, ez dakit, nire ustez, Soul River remasterizazioekin batera, ero antzeko gertatzen den bezala, ez da asko aldatzen, grafikoak bentsat itxura batera, baina, bueno, ikusiko dugu, ez? Eta baita plataforma berriotarako irtengo dala. Eskenean, PlayStationen jolasteko aukera eukiko dugu, PC-an, Nintendo eta Xbox kontsoletan be bai. Bueno, atal estetiko aldatuko da, eta gero, bestian bezala eskainiko dau grafiko originalekin jolasteko aukera. Txukundukatako kontrola be bai, nola ez, benetan nahiko ortopedikoa esan be bai, eta pentsatzen du beste biekin batera, ba, egingo da bela. Ortopedikoa esan, baina bere zentzua zeukan, ez, azkenean, bai, pixkat, Tomb Raiderrek bere garaian zeukan bezala, esan ortopedikoa, baina dana neurtuta zeuan, eta esku hartuta ba zeukasun, ba, igual, incluso horrek emate zotzen, ez, abantaia puntu hori. Eta, gero bestalde komentatu da, martxoaren 31an argitaratuko dala Legacy of Kaine Ascendance, dala joko guztiz berria eta desberdina, izango da bide lateral bat, ez? Eta kutsu retro bat emondotzea, azken finean. Gogoratu bai, Blue Domain basala bide joko bat, baina ikuspegi goitik ikuste zen, okeres banago. Jolastu dut, baina, bueno, aspaldi. Eta kasu honetan lateralki, ez? Eta ez dakiz ze puntuta daño dan Castlevania estiloko bat, o ze puntuta daño dan plataformeo bat, baina hori igual zue jakingo zuen ikusi dute trailerra, eta ez dakit, emoten dau pixkat zela da, Ghost and Goblins, pixkat rollo hori, baina, bueno, Castlevaniakin, ez? Osea, Castlevaniakin, Legacy of Kaineekin. Bai, kasu honetan, eta ikusten danez, baita erabiltzen die Kane alde batetik, eta okeres baldin banago, Raziel be momenturen batian bai. Mentzat, baten ba diferentia agertzen da animazioetan. Ba, Lander, zuk ze iritzi Legacy of Kaineekin? Ze aurrekoan, goratzen ez irratzean aipatu genuna, aurrekoan remastera atera zanean, ez dakit probatzera iritsi zinean? Bai, probene ban, eta nahiko lantxuku nahi bien orokorrien, uste hondik. Grafikoki lortu bi esen horrek aldaketak eta potenti ziren, baina, bueno, joku originaleko estilogaz jokatzeko aukerigaz. Eta hori ze, nik uste dut, honegaz kausa beraingo da bela azkenien. Bueno, galtzen dugu, Lander, igual inbiako dugu apuntatu minutua, eta gero, ez, bentza podcastian txukuntxoago lagatzeko, momentu hauetan. Alata be hori, ez dakit, ez esan dau, Gustau Jakola lelengua, baina aldaketak nabarmenak izan ziren. Ez que batez be, igarriko gozuna kontroletan eta kamaran, ez? Batez be nik uste kamarak emango dutzula, bueno, grafikoak noski, baina kamarak emango dutzula desberdintasun bat jokatzeko momentuan. Bai, imaginatzen dago, ez? Imaginatzen baetz, ez? Ze azken finean grafikoak gertatzen da jolas asko goratze dituzu grafiko batzukin, eta gero baino goratze dituzun aino txarra bazian, hortaz, bai aldaketa dago, baino ezen beste.
Badibazuk ezaten zuna, ez? Alako bere Tomb Raideran kasuan bezala, badimauka bere mekanika, mugitzeko estilo, sistema oso konkretu bat, eta hori aldatzen badiozu, hori bat nabarituko zuna diferentzia. Baita ere ez dakit, Damian, tau zuri galdetu behar dizut olako jolasetan ibilitzeanean. Ze puntutaraino gaur egungo jolasen mekanikekin ohituta zaudela, perspektiba hori galduarazten dizun, eta igual oroimenura aldatzen dizun, ez? Etzean igualen beste gogoratzen, hain, komila artean, mugimendu ortopedikoa zaukala. Ja, esaten duzu, oin gaur egun nagola obera oitxuta, eta nire buruan... Hori da, ja, olako zerbait Itzala, espero intzala. dizulako, eta igual... Igual bai, Esa, seguramente eskertuko gehiago gaur egun bezala jolastia, eta azkenean gertatzen da, ez? Joku zarretara bueltatzea, eta kosta egite jatzu, ez? Batez ben mekanika horrek erabiltzea, incluso xaguakin mugitzen dien ordenagailuko jokutan be, askotan kosta egiten da, zenbat klik, zergaitik ez dago tekla bat honendako, interfazea ez dago ondo, ez? Azkenean gauza asko betu die urteen poderioz, eta ez bakarrik grafikoak. Eta, bueno, seguramente aldaketak onerako izango dira. Azkenean inbezu kontu euki, baina onerako izango dira pentsatzen dut. Bueno, igual urrengo jolasakin jarraitzen dugu. Lander, Marvel Tokon erakutsi ziguten baita ere. Hori da, ja esagutzen duen bideo jokue, borroka jokue, PlayStationen eta Arc System Worksen arteko elkarlana, Marvel egaz. Moduen. Eta kalera... Erori zain. Igual enbiako dau, Landerrek entzun eta guk aipatu, Aritz? Bentsat esan zer eta noiz, eta bukatzen joango ba. Bueno, egia esan Marvelena gauza gutxi kontrolatzen de, baina, bueno, Marvelen jolas berri erakutsi zuten, Marvel Tokon, Fighting Souls. Mateu alako lotura bat daukala, ez berri zaten dute. Ez naiz oso zea, zale hauena, bueno, isa taldeakin daukala zirkusia, eta, bueno, hainbat pertsonea erakutsi zituzten, adibidez Otsokume, Danger eta Magic, bueno, garatzaileak, Arc System Works, barkatu, direnak. Eta, bueno, ematen du, kaitzekin batera ongo diala jolasan irteeran, gogoratu PlayStation Bost eta PC-erako abiatuko dala jolas hau. Eta datei dagokionez, bueno, 2026ko abuztuak 6an argitaratzea espero da. Nik ustet, eta Damien ez dakit zure zalea zean olako fighting jolasena, baina, bueno, grafikokin nahiko potola ikusten da. Pertsonea etzuk ezautzea ditut, Marvel mundukoa dialako, naiz eta ez naizen superheroin zela, baina, bueno, hor Kapitan Amerika edo Otsokume eta ezautzen ditut. Gero pertsonea etzuk ikusten nahi naiz ez dianak oso zaunak, baina, bueno, izela izke nire mundu honetan iletratua naizelako. Baina, bueno, itxuraz behintzet, itxuna dauka. Gero ez dakit borroka jolas bezala una edo txarraterako dan. Gainera, azken aldian borroka jolas asko egeala ikusten izango nuke. Ez dala perse txarra, baina... Ez. Baina, normalean supremazia eukitzen da bikero iruk, eta hor leku bat itxia zai esaten da, egisa da Marvel eukitza, ez? Azkenean Marvel ebe badauka, ez Capcom, SNK, Marvel... horregon izan da, borroka jokutan, badauka bere historia, gainera Marvelek beti tiratzen dau, eta nola ez, sartu dira zu ororo, ez, Storm, Ekaitz, pertsonaia, Otsokume, batzuk sartu dira bai ala bai hasieratik, bestiak erakartzeko, zuk esan duzun bezala, igual Danger ero Magic, igual ez dira ezagunak, baina joango dira ikusten da, ez, azkenean portadan Doom, dare Kapitan Amerika, Iron Man, eta ez dakit oso ondo nola sartuko da ben, momentuz hori isa taldearekin azten dira potente, eta ikusi behar da, ia tiroia daukan edo ez. Gero aurrera goitzo ingo dugu programan horri buruz bebai, ez? Beste olako joku bati buruz. Baina, hori, abertzen modu zirtetzen da, eta ikusiko dugu. Azkenean, abuztuaren 6an iritsiko dala esan dabe, zehaztu dabe kaleratze data, PlayStation Bost eta PC-erako iritsiko da. Itxoin, eta ikusiko dugu. Eta, beste bat izango zen, Rayman 30th Anniversary Edition, ez? Azkenean 30. urte urrena ospatzeko, bilduma berezi bat egin da Ubisoftek, eta gaur bertan estrenatuko da PC zein kontsoletan, ez basabi zuzenean ikusten ja eskuragarri egongo da, eta
azkenean plataforma joko mitiko honen behin betiko bertsioa izango dela, esan da behar duradunek, eta bost port edo bertsio desberdin eskainiko ditue bilduma bakarrean. MS2, PlayStation, Atari, Jaguar, Game Boy Color, eta Game Boy Advance gaiuetako jokoak, horredanak, alegia, eta gero bukatzeko, Super NES-erako argitaratu gabeko prototipo bat berreskuratu dabe ubitik. Soinu banda berriakin jolastu leike, bueno, maia gehigarri piloa dare, eta ia ordu beteko iraupena daukan dokumental interaktibo bat prestatu omen dabe, 30. urte horren honekin batera. Elkarrizketak, ilustrazioak, txostenak eta danetik, bai. 1995. urtean argitaratutako titulo honen birmasterizazioetan, Rayman mundu koloretsu eta ederreztosunak ezagutzen Rayman da klasiko bat, ez? Bilatu pixkat igual albistean bertan, ez? Gamerontxea.eu zen honen bideoa eta seguro ezagun egingo jatzuela. Orduan, kontutan euki, gaur bertan iristen dela, 30. aniversario edition hau, PlayStation, Nintendo, Xbox, eta PC-ra. Orduan, bueno, jolastian nahi dabenak eskuragarri dauka baiela bai. Bai, a ber, nik usteet aurrek, bueno, Ubisoft askotan aipatzen dugu irratzaioan, eta nahi bazute ikusi Ubisoft ze jolasek egin zuen handi, edo bueno, gutxenez famara norken eman zuen, bueno, justu hausen izan zan Rayman, nik usteet aukera polita dela urte urrenean, 30. urte urrenean, alako aniversari edition bat egitea, eta gainera esan dugun bezala, ez? Hainbat plataforma ezberdinetako jolasa ekarri, eta gainera horien tartean sartzea prototipo bat, inoiz kalertu utzana, bueno, detai polita irutzen zait. Ez da izan inoiz jolas bat publiko izugarri daukana, baina bere publikoa daukan jolasa da, eta bueno, ondo irutzen zait Ubisofteko lakoak egitea noizean behin, jolas ainarrakak astatzuak ez, baina bidejokun historian garrantzi puntu hori izan duten horiei, omenaldi txiki bat egitea gutxienez. Bai, bueno, sartu aurretik Death Stranding bin, nahiko neukan komentatzea norbait, azkenean gu baino asko zaditu hau dela borroka jotkuetan, egin dago ez, komentario bat, Marvel tokon hau lehen komentatu duguna, 20 pertsonaiekin argitaratuko sala, ez? Hori komentatu gehiagoan gainera aurreko astean era aurrekoan, egon ginen honi buruz hitz egiten, baina, bueno, gisa esan nola, ez nekisen seguro, ez dute aipatu, baina hoize. 20 pertsonaiekin, itxuridan ez argitaratuko dela, Juan Biako nintzen berriro albistera errepasatzera, baina, bueno, hori da. Eta hain bai, hau zure albiste izango da, Aritz, Death Stranding 2. Bai, gutxo gara bai, bueno, Death Stranding bat asko gustatu zitzaidan, bigarregoan PlayStation ez nuen erosi, egia esan beste jolazpian auskalako, baina, bueno, Kojima azkenean atera da, eta esan digu, zai geundela PC-ko jokalariak Death Stranding birako, eta bai egia da. Ze, azken finean anuntziatu dute, martxoak 19an, hau da, hilabete justutxo, egun batzuk gehiagokin, baina PC-na aterako ala, hainbat berrikuntza kartzki, adideze paltraia ultrazabaletako soportea, laukako bereizmena, eta ero baitare, betikoak ez, PC-ko jokutan ohikoa dana, bai, Nvidia, AMD edo Intelen frame generazioen teknikak ere bereganauta izango ditu, beraz hori alde batetik izango dugu, eta gainera eduki berri kantitate batez sartuko diote, zezken finean, bueno, erronka eta sari batzuk sartuko dizkiote. Ez dana historioan aldatzen gauza revoluziorik izango, baina bueno, horregongo diana disfrutatzeko. Nik egi esan, probatzeko goa daukat, baino baitaren entzundet lehengo jolaza berezi egiten zuen hori, eta ezala bakartasun hori, eta munduan sentitzea kasek ez zeu bakarri zaudela, eta izlatuta. Eta toki batzutan arrisku puntu hori guztiz galdu dula, eta oso akziozkoa bihurtua da, hortaz. Beldurra ematen dit, eta nik ustete egun naizela zai, prezioz murriztu arte probatzeko. Ez detena nahi, oden da, PC-na ateratzen denean ez dakit ze prezioetan aterakoan, baina €60 eleitzatek harritzeko izango, prezio hori pagatu eta gero gustokoaz izatea, ez? Eta nahi,
Lehenengoa bat horregatik gustatu zitzaidan. Ambientazio hori, bakardadea eta nola sentitzen zuen mundu huts hori dagola, egin batean, eta konektatu behar dituzula gauzak, eta peligroa dozen tokitan aurkitu dezakezula, hortaz. Nei hori gustatu zitzaidan, eta hori esaten baute ez daukala inbeste, beldor pixkat ematik. Baina, bueno, ikusi beharko da hori. Lander, jada hemen zaituztu eta atrabitzen zea Beast of Reincarnationekin. Bueno, Beast of Reincarnation zer esan behar da, ez? Abuztuaren lauan eterako da bela, ez dakit aurreko hastian justo nahikoa komentatu gingoan. Ez dakit, esatu denbora gaitik, nola gabizen, sakontzia komenidan, edo pixkate pasatzia, nola ikusten duzu. Ez kendu ikusi askoz gizau, hori ze epatu bien, orain hartien datie faltesan, eta abuztuaren lau honetan estreniko dela, osak, bueno, beste bat, betxet datie gaza urteko. Eta John Wick, gero. Hori, Bueno, Venga, John Wick gazgoaz, bai. Hori da, bai, John Wicken jokua, irtengo dala emoten daue PC, PlayStation Box eta Xbox Series plataformetan, eta bueno, igual aipatzekoena Sifun borroken estiloa, bere ganatzen da bela. Azkenian, hirugarren pertsonan golpiak, giltzak eta kontraerasoak egiteko aukera izango dugu, eta baita, bueno, badaukabe bai, tiroketen alderdi hori, ezta? Eta, bueno, ez dakiz itxura hartu jatzuen, John Wick honi. Ez dakit esan, naiz John Wick zalea, beraz, ez dakit zer esan. Imaginatzet, nik uste ondo pegatu diezaiokela Sifu estiloko jolas bat, ez? Borroka hori ondo neutu behar dezuna, eta nik uste pelikula ikusi gabe ondo peatzen diola, baina, bueno, ikusi beharko da. Hori zaletu izan beharkute. Eta pelikulak eske oso... Honen joku bat egitea oso egokia da. Eskenean da dana borrokak denbora guztian. Ez dakit nuna ongo dien borroka gehiago jokoan ero pelikulan. Hori pixka eta jarroa da, ez? Bueno, ez dakit. Nik ikusteko zain egongo naiz. Honek tiroi handixea dauka, John Wickek batez be gaztetxoenen artean. Eta, a ber, ikusiko dugu. 2019an etara zeben beste bideojoko bat, ez? John Wickena, John Wick Hex. Eta gero urte pare baldenago baitza John Wick Chronicles realitate virtualeko joku bat irten omen zan. Eta gero, Keanu Reeves zela da, protagonista bezala dauken beste zerbait, dago. Bueno, azkenean begiratzen nabil, Landerrek esan dakoa, azkenean ikenean hau jarraitu. Eta egisa esan, John Wickeko la jokotarako ez tiratzen asko. Egisa esan, gero komentatzen diren geixau, bestiak, dauka gogo geixau ikusteko, adibidez 007 First Light, irten lehiko oso ondo eroso gaizki, hori be agertu zan, ez da? Bai, beste jolazetakoa daipatu izan deguna 007 First Light izan za, jadain bat informazioa daukau bere jolazonei buruz, ikusi beharko da, bueno, ustetan anuntziatu zutela irtera data, ez, Lander? Bai, maiatzerako datortzuko, bai. Maiatzerako ikusi beharko deu, ez da ezer berezirik berri erakutsi zuten, igual trailer berri bat, baina, bueno, itxura ona izaten du, jarraitzen du a priori, eta, bueno, gero beste jolas batzuk erakutsi zituztena, baina ez ditugunak ez gehan sakonduko, Dead or Alive berri bat, 6 round jolas bat, jolasa, Neva Prologue, Ghost of Yotei Legends eguneratzea, Star Wars Galactic Racer, Saros, eta beste hainbat. Esan dugu, aurkezpen oso luzea izan zen, normaleko state playa baino luzeagoa, hortaz, ekarri ditugunak izan dira bereziki atentzioa bantzi dutenak, eta nik uste eta handiena ez diala. Eta baten falta zaizu informazioa, nik uste Lander egongo dela albisteren bat gemerauntzia.eu zen, ez? Egin dako azuk State of Playan inguruan. Bai, hori da, hori dugu zuzea albiztiek, eta bertan da trailerrak eta informazio gehitxo, bai, ezer gure da zua. Hori gomendatzen dizugu, zerbait gehiago nahi bazute sakonera sartu, edo baitare trailerrak ikusi, bueno, hor dauzkatzute guztiak bilduta, albisteetan, eta honena horra jotze izango zute,
informazio fidagarria landerrek emandakoa, eta gainera trailerra ikusteko, beraz, guztia horri alde berdinean. Bueno, hurrengo albistera pasatzen gea, kurioso izan zait, ze zan ziteken norbaitek Diablo 2 hilda zegoela, baina ez, badirudi Infernoa zamakila, ze bere, bakizute Diablo 2ak alako remasterizazioa dauka, eta kuriosoa baldin bada ere, jolasaren 35. urteurrena ospatuz, klasiko honentzat, Diablo 2arentzat DLC bat aterako dute, azken finean izena duna Reign of the Warlock, azken finean Astia Warlocka sartuko duna. Azte honek bere kabuz boteretsua bada ere, launtze, baimentzen diguna da kontrolatzea unibertsoko deabroak, eta hauen indarra surgatu dezakegu gure alde joka dezaten. Gainera, Asti honen barruan 3 bide aurkitu ditugu, azkenengo Diablotan ohikoa dana, klase baten barruan subespezializazioak edo egotea, eta bat izango da bat deabruen puntu hori manejatzea, bestiak eldritxa, eta azkenengoa kaosa izango da, bakoitzak noski bere espezifikazio desberdinekin. Eta ero baita ere, aprobetxatzu dutena da, orain arte Diablo 2an, eta remasterrean baita ere, ezagunak edo ikusi gabe geneuzkan ezaugarri berri batzuk sartzeko, adibidez, kontsumitzeko objektu berri batzuk sartu dituzte, historioa tal bat ere sartu dute ekstra, eta ino baita ere kapitulo ezberdinak ikaratuta Terrorized deitzen diotena behaiek, egotea aukeratu ezakete jokalariek, hauek zeiten dute joko motonek, zeltasuna, ulertzen dut zeltasuna areagotu ingo dutela, eta horren konpentsazio gisa baita ere, ordain sariak ere potenteagoak izango ditugu. Hortaz, Infernuko nagusiak garaitu ostean estatu bereziak lortuko ditugu, eta buruzai berri batzuk ere sartuko dituzte, eta horien aurka junalko izango gea. Eta baita ere, jolaz hain zaharra izan da, eta nahiz eta remasterra izanik, sartu dituzte hainbat quality of life edo bizitza kalitate hobekuntza berrikuntza batzuk, adibidez, objektuak eta altxorrak kudeatzeko sistema berri bat edo hobekuntza sartu dituzte, beraz hori de jokalari entzat. Eta, esan detena, Diablo 2 2008 Diablo 2 remasterra 2008 batean estrenatu zen, eta, horrentzat alako eduki gehigarri bat. Pozgarria, Diablo 2 antzat DLC bat ateatzen, urte eta gero, baina, kuriosoare izaten zeitzen du, ez? Diablo 4 hor daukazu, eta, baina, zaharran eduki ateratzea. Horrek ez du zanai, Diablo 4 alda batera utziko dutenik, ze aldi berrean, Diablo 4 antzat eduki berria aurkeztu dute, Lord of Hatred izeneko espantzio bat izango dena, berau apiriak 28an estrenatuko da, eta daun katalogotik beste 2 pertsonaia berri gehituko ditu espantzio honek, Astia ikusiko dugu, Diablo 2an espantzioan bezalaxe, baina baita ere Diablo eta holako action RPG jolasetan oso klasikoa izaten den pertsonaia berri bezartuko dugu, hau da paladina, ez dute pixka tankea, baina erasotzeko gaitasun hori daukana, eta 2 pertsonaia hau ikusiko ditugu, gaitare eduki gehiago izango ditugu, toki berriak, aurkari berriak, eta Diablo 4-arire bizitza pixkat luzatzen. Nire ustez oso kuriosoa Diablo 2an DLC ateratzea. Ez nun inolaz izango, nahiz eta remasterra egon, hainbeste urte dauzkan jolas batei eduki aterako zietena, baina pozgarria zen niretzat dintzat DLCs. Diablo gustokoena bigarrengoa baita. Ez da egite zuek zeirutzen zaizuen? Nik egia esan, justo eta Diablo 2 dala famatuena, baina nik gehiago ibili nintzen batera. Eta gero 2an nintzen asko ibili.
ez? Beranduago eta Euskalen konterren baten edo norbaiteke pasatuta eta hola, baina ez da izan ere kutsuna. Da hiruakin nahiko decepzionatu nintzen, eta ia naiz itzuli Diablo jokutara, ez dakit zuen kasua zein dan. Nerean lauan ibili naiz, baina esan dutena. Biak daukan kutxuntasun puntu hori ez du inok lortu berreskuratzea. Beraz, baita ere, pentsatzen nostalgia puntu horrek gehi pixatzen ditela. Baina, bueno. Landar ez dakit zeuk zer? Itzein dezakezu, Lander? Ez dakit ikuste garen, beditzen agartzen. Itxoin. Ez entzun egiten dizu, bideoana orain arreglatzen zetuko naiz. Vale. Ez nik itxibi inaz Diablo, nosake horrezteko tiritxirik badazpaga. Vale. Bueno, a ber, desde luego, kuriosoa dala esango zute. Hainbeste urte eta gero eduki berria. Ikusten gabiz. Inoiz baino joku gehiago dare, eta hasi egiten oso ondo funtzionatu zen jokuen espantzio berriak. Bueno, ez dakit. Funtzionatzen da belako, ez? Horre, bin jolastu bingonak pres garelako baita nostalgia hortatik tiratu eta probatzeko, irtetzen dio joku berriak. Abezen moduz doian. Ni pentsatzen dut funtzionatuko da bela. Gero behi ikusiko dugu, ez? Presioa eta osa guzti horrek, baina hori da. Eta, bueno, Diabloatik esan berreko guztia hori da, bi DLC, bat biantzat eta bestia lauantzat. Bueno, DLC-a, lauana espantzioa temporada gehiago. Eta, bueno, urrungo albisteakin. Gaurko albiste tristea, ez? Kaleratzeekin eta itxierekin jarraitzen dugu, kasu honetan, eta oindala gutxi estrenatutako bi joko hori lotutakoak. Alde batetik Highwarden arduradunek lantaldiaren gehiengua kaleratu dabe, Wildlight Entertainmenteko, zuzendaritzak edo, baiestatu dago hau LinkedInin bitxertez lehengo, eta gero ja sare sozialetan zabaldu zeben, ez? Esaten dago, gure taldeko hainbat kide alboratzeko erabaki gogorra hartu dugu dabela, eta garatzaileen nukleoa mantenduta joko eusten eta berrikuntzak gehitzen jarraitzeko, ez? Esaten dabe, nahiko erabaki gogorra izan dela erentzat, baina, karo, lehen egunetan 1000 jokalari isa biltzia lortu zeben Steam plataforman adibidez, iritziak nahiko eskorrak izan ziren lehenengo unetik, eta ia gaur egun 3500 jokalari baino ez ditu batzen. Bueno, ez dakit, gogoratzen baldin badozue, olako estilo, kartunero ez dakit, ez dakit nola definidu, baina ez da realista guztiz. Estilizatu. Eta, esan? Estilizatu. Bai. Lako estetika estilizatu ero nahi duzun, lako ez dibujoekin egindako bat dago, eta azkenean doakua zan, jokua baita, eta raid batzuk egite ziren, tiro joku bat zan, eta bentsatu, urtarrian 26an kaleratu zan PC, PlayStation, eta Xbox plataformetan, eta ja itxitxa dago. Berez jokuaren dako eguduki gehiago prestatzen zebizen, baina alde batera lagadabe hori guztia. Eta beste kasua izango zen 2XKO, ez? 2XKO ero raioten borroka joku berrixa. Azkenean izena bera kagada bat dala onartu beharko dugu danok. Ze inok ez dakit oso ondo esaten. Azkenean erak esaten da bena eta listo. Baina ez da, ez? Valorant oso errezu lertzen da, Lola oso errezu lertzen da, eta 2XKO ez. Eta, bueno, 80 bat pertsona kaleratu ditu riotek, esanaz ez diela iristen nahi zeben mailara, ez? Joku honekin. Eta justu hau zan, ez? Jokua ipatzean nahi nabana Marvel tokon hone hau komentatzen genioanean, ez? Zelako zaila dan, ze daukazu League of Legendsen jokalarien oinarria, ez? Bentsat, jasoko da bena honen berri, pertsonaiak eta asko, ez? Tiratuko da benak loretik bentsat horra urbiltzeko, eta ala eta be ez da funtzionatzen joku honek. Jo, behitxu, ez? Zelako zaila den borroka joku batekin ondo asertatzea, ez eskestatu uste ez estetik aldetik ez dakit mekaniketan, ez? Nien ez aditua borroka jokotan, baina, joder, nire ustez ondo inbiako zeban enpresa bada,
baina ez da olortu taldea mantentzeko ainako maila itxuri danez, eta gogoratu, iazko urrian heldu zala beta irekia, eta urtarrian estenatu zen helengo bertsioa, 1.0a, PlayStation 5 eta Xbox serieetan. Eta, iritziak eta valorazioak ona die, baina, ez da nahikoa. Ez Eta du orduan, funtzionatu. hori da, eren ustez, gero askotan ikusi da zean funtzionatu zestan Bai, hori ere funtzionatzea, bai. Batzuntzat The Lost Crownek Prince of Persia ez da funtzionatu, eta beste batzuntzat oso ondo funtzionatzen da jokua da, igual salmentak ez die, Assassin's Creed batenak, ez? Kasu honetan, igual berdina izan leike. Baina, orduan, ikusiko dugu. Neretzat hori, Riotek daukan diru guztiakin, ez? Eukidearen diru guztiakin, izango da estrategikoa, ez? Erabakia, nien esartuko hor, baina mentzate pixkat aguantatu zeikien eta saiatu, ez? Beste erabateko mugimenduak egiten. Joku hona baldin bada, saiatu zabaltzen beste eran batera. Ez dakit. Baina, Twitcheko txatean norbait erabiltzaileak adierazten du, ikusi nahiko lukela bi ekizkeo jokalarien eta LOL jokalarien arteko bendiarama, hau da, bi grupo horiek zenbateraino partekatzen dute player base edo jokalariak, egia da LOLeko jokalariak ez dakit ze puntutaraino perfil hau beteko duten bi ekizkeo betetzean, eta gainera esaten dezuna ez, Damian, da irutzen zait borroka jolasena dela merkatu bat oso saturatu da ona orain, eta saturatuta egoteaz gain, saturatuta ezate, porque jolas pila bat ateratzen nahi dialako genero horretako. Ez que igual horre faiatzen da, esaten dut, borroka jokuen benetako saliak oso, badakize oso ondo zenei da ben, eta ez da berozen jokutara jolastuko, eskenean espezializatu biak baldin basa borroka joku baten, jone oso ondo finduta egotia, grafikoki, oso ondo, baina eukibia ditzu, batez be, sentidu bia da ondo joku hori, eta izan behar da zuretzat onena. Egongo dia asko jota top 3 bat egongo da. Eta seguramente ben diagrama horretan ikusiko ginoan LOLeko jokalari asko izango ziela jolasten da benakor, naiz eta gutxi izan, ez? Baina proportzioan LOLekoak probatzia asko, baina, ez badare benetako borroka jokalariak jolasten da bena joku hortara, hau da, ez LOLeko jokalaria baizik eta kanpoti datozena joku hona dalako, igual gero borroka joku bezala interesa galduko da bizkor. Eta nik uste garantzitsua izango dala jolas hauetan, ez naiz zaletua eta ez naiz asko ebilitakoa izan, baina ezagutuz ze garantzi daukan Evo, txapelketak eta bai, nik uste importantea izango dela jolas hauetan online kompetitiboak daukan garrantzia. Hau da, jendea ikustako zaiola ibiltzea asko, bat kompetitibo hori sendoa daukaten jolasetan. Adibidez, nik uste Smash Brosa hor da hola beti, gehiago ez dakit beste jolas batzuke, Mortal Kombatak edo Street Fighterrak hor daude, hortaz, claro, naiz eta zu League of Legendsen unibertso atzetik izan, eta LOLeko publikori izugarria handia dela, eski, zaiatzen naizea, erraldoian aurka borroka egiten, hau da, Smash Bros batek mugitzen du jendea inkreiblea da, eta baita ere Street Fighter eta hauek, hortaz. Bai, nezun izena eukiko zu, baina de zerotik astera bazoaz. Ez baukazu online kompetitibo ekosistema bat establezitua. Jolas berri baterako kasei hasi zinezkoa dela, naiz eta atzetik Riot egon. Bai, borroka jokuak benetan komplexutasuna kristona dauke. Pentsatzen duguna baina asko zoizo. Eta erozen duguna, hainbeste jolasai ateratzen nik uste jendea ez du lan nahi gehiagi rollo gehiegitan sartu, bereakin geratu, eta... Baina, antzerakoa da zea bezala. Overwatch eta Hero Shooterrak ingertatu zen bezala. Hau funtzionatzen zuten, mundu guztiak karro egotzen aizun. Batzuk funtzionatu dute, baina beste batzuk ez. Bueno, hori, merkatu denbora guztian da. Hori da. Niko eskaz. Bueno, albiste txarrak pixkate alde batera laga, zentzu hortan, egongo da besteren tranquil. Eta laburtxo batzuk komentatuko ditugu. Nik egingo nahan goitzi, gainetik. Dino Crisis eta Dino Crisis bi Steamera iritsi die GOG Good Old Gamesen hobetutako bertsioekin. Alde batetik hori, ondo. Gotikek ekainan bostian jasoko da erregitea,
lasai, emango zuet txapia oraindik. Eta bueno, komentatu behar da, Bloombergek esaten dabenan arabera, Switch biak azkenean presioa igo leikela RAM eta biltegiratze krisiagatik, ez? Logiko dan bezala, komentatu ginen bezala, PlayStation 6 atzeratzeko asmotan dagola bebai, 2028 da, azkenean dana dago agora, ez? Eta seguramente bai almacenamentua, bai rama igota dare, eta gero laizter bukatuko da igotzen GPU-ak, eta azkenean olako efekto rebote bat egon leike. Ikusiko dugu noiz arte, ez? Ero lortuko dan kontrolatzia, ero atzera egitea, baina hoi momentuan, badakigu itxura eskasa daukala asuntuak. Bai, eta baita ere, naiz eta igual zure kasuan, Switch bien kasuan ez dakite, zeurazki afektatuko diete komponente, bueno, zeurazki ez afektatzen diete komponente haue, baina ze puntutaraino, baina modu guztia presio egigotzen nahi bada, bueno, zuke aprobetxatzen dezu, ez? Olatua zure alde datorrela, zuk ere igotzen dezu. Euro batzuk gehiago atera betzezkizu. Baina, bueno. Aitzaki erabilitza, baina, kasu honetan ez dakit ze puntutaraino, ez? Aitzaki erabilibidan, igual ez, igotzia behartzen dutzu naia, hainbeste da, igual incluso pixka galtzia eskatzen dutzu, ez dakit. Ez dakit. Baina, bueno, eskaz dago asunto. Bai, ematen du raman asunto honek guztiei afektatu erdiola, da igual Switcha izan, PC, Playstationa edo danadalakoak, leste mugikorrari afektatuko die, ikusiko zute. Eta, bueno, txarra da notizia albiste honekin amaitu berriz eta gaurko irratsaioa, baina, bueno, realitatea hori da zoritxarrez, eta, bueno, informatzea garrantzitsua irutzen zaigu. Bueno, albiste egun bezala, lagako dugu bere datorren hastian landere eukiko dugun normal, eguneko egunean, konexioakin, espero baietz, eta bueno, eskerrik asko entzuten gozaten guztiei, eta barkatu gora berak, baina azkenian badakizu ez, zuzenian grabatzen dugun saio bada, eta hola gertatzen da batzutan. Venga, ondo ibili hastia. Vale, agur. Agur. Disfruta bineo terixak.